gaur goizean edo atzo edo. Batera Elgoibarren prozesua zetorren udalak eta Elgoibarko izarrak partekatuta geneukan kezka batetik. Pentsatzen genduan bakoitzak lan egiten genduala geure eremua, bai udalak, baita izarrak eta baita herriko beste eragile batzuk bere aldetik, baina igual nahi genitxun emaitzak ez genitxuala lortzen. Orduan nahi genuen modu bat, herri txik eta herri xantzako engozan prozesu bat aurrera eruateko eta ez genuen metodologia jakin bat ezagutzen, orduan taupak aurkeztu zigun eta pentsatu genduan bat itxezabala gure biharrekin, orduan danon konpromisua ekarri dau, herri xakin dau lana, geukere lan potentia egin du eta hortik etorri zen eta hola bideratu da. Izarrak eta udalak hartu dugu parte bertan modu oso aktibo baten taupakin batera, eta gure lana izan da pertsonak identifikatzea ero taldeak sortzia, baina gero lana bera herrixan bideratu da, jendian konpromisoagatik eta norbanakoak indaban lanagatik. Ibilbidea berritxa izan da, ardatz izan dira pertsonak eta elkarrizketak izan dira erdigunean egon diaz. Eta horretarako aniztasunaren bila jungera, nahi izan duelako perfil eta arlo ezberdinetako jendia biltzea. Ze orain arteko ekintzetan, bai lan izan dugula sarri, inguruko jendearekin. Erronka izan da, urrunago dauzenak erakartzea eta aktibatzea. Eta ez da izan batera erreza, 100 pertsonatik gora aktibatzea, baina merezi izan da. Betiko pertsonak euskararen gaiari buruz hitz egiten jarrita betiko erantzunak lortuko genituela. Aldiz, pertsona berriak euskararen auzira erakarri eta horren inguruan erabakitzen eta haien bizipen eta iritziak partekatzen jartzen baziren adostasun berriak eta proposamen berriak aterako zirela. Abiapuntu horretatik martxan jarri denuen herri dinamika parte hartzailea dena eta jendartearen hitzetatik eraikitzen dena osagarritasunetik eta lehen esan bezala adostasunak eraikitzetik. Orduan, helburu nagusia da baldintza batzuk adostea, bide horri bat adostea. Eta aurten batera Elgoibarren prozesua jarri deun martxan, urtarrietikan ekaina bitarte luzatu dana, eta aipatu bezala eta nazio mailan gertatu zen bezala, prozesu honek eman dizkigu baldintza batzuk zeinak adostuak izan dian herritarren artean, erakuste iguela ze bide lerro jarraitu behar deun hurrengo 10 urteetan euskararen erabileran goranzko jauzi kualitatibo bat eman alizateko, eta bestaldetik ikusi deu Elgoibar herrian herritarrak gaiaren inguruan aktibatzeko ere erabilgarria izan dela batera jauzi dinamika hau. Herrixan sektore baten edo zati baten erronka edo kezketako bat bada, euskararen etorkizuna zein izango dan Elgoibarren, eta nik uste dute horrelako ariketa bat eitxia, horrelako ariketa partekatu bat eitxia, hainbeste 100 pertsona implikatuz eta gainera oso talde heterogenuak osatuz, egiten dabana da euskarari buruzko hausnarketa errealistagoa izatea, ezta? Prozesu honetan, euskararekiko harreman desberdinak dauzkaten pertsonak implikatzea, izan da ere euskal hiztun komunitatekoak edo beste hiztun komunitate batzuetakoak edo beste adintarte batzuetakoak, beraiek etortzea edo beraien kabuz ahoskatu aldizatea zer den hizkuntzari buruz pentsatzen dutena, nik uste dute oso potentea dela, ezta? Bestela iruditzen zaitena da, bestelako prozesuetan egin duguna izan dela espekulatu beste horrek pentsatzen duanaren inguruan, ezta? Entzun beharrean, galdetu beharrean eta jaso beharrean beste kolektibo batek gure kezka honi buruz zer pentsatzen duen egin duguna izan da, gure usteetatik abiatu, ezta? Ikusten dut, helburua nola berdina hau gure taldean eta nola pentsatzen, eta nola ikusten dut Euskal Herrian euskaraz oso garrantzitsua da, orduan horregatik hemen itxok. 108 pertsona izan dira gutxi gora bera, eta gertatu izan dela animatu dianak, saiora bildurrez edo etorri diaz ez jakitasunez, urduri, eta saioan izandako dinamikekin lortu dela pertsona horrek gustora aritzia, oso ekarpen honak egitea, gaina serio egitea, eta
irtetzerakoan, bukatzerakoan ere eskerronez joatea. Eta niretzat hori izan da gauza berri bat ere, ze normalian eskertuta hola jutia gonbidatu duzulako zuri eskerrak emanez, eta eurentzako aberasgarria izan dela ere, esanez, nik hori jaso dut. Entzute ariketa bat ere izan da, hori ere berriza izan da, ze entzutera ez gaude dituta. Entzun bai, baina gero erantzun egiten dugu segituan, eztabaidara jotzen dugu. Oso interesgarria ere izan da, azkengo saioan, egin genuen bilera bat euskarak ez dakitenekin, eta orduan izan zen beste ikuspunto bat oso interesgarria da, porque guretzat, pizkate guk ezagutzen dugu gure harremanak euskarakin, gure egoera, baina askotan ez dakigu nola bizitzen diren euskara, eta euskararen egoera kanpoko jendea oin etorri berria direla Elgoibarrera. Nik uste dut herritarren erantzuna ona eta oso ona artean izan dela, ezta? 100 lagunetik gora, olako prozesu bati bai ez dezan, eta prozesuan parte hartzea nik uste dut nabarmentzeko eta txalotzekoa dela. Hain zuzen ere, iruditzen jakulako herritarrekin eta herritarrentzat egiten badeu, prozesu honek emango da bala eta Elgoibarrek igarriko da bala. Oin, ez badeu herritarrekin eta herritarrentzat egiten, ezer gutxi lortuko. Elgoibarko izarrak hasieratik eduki dugu garbi berak bakarrik jardunda ez dixela inora. Oso bide motza dakala bakarrik jardunda. Orduan elkarlana eta aliatuak beti sustatu ditu eta beti ibili da elkarlanaren eta aliatuen bila. Yo pienso que la inclusión es muy importante. Dejar todo atrás para llegar a un sitio nuevo, donde se habla otro idioma, donde tienen costumbres distintas. Si se deja a libre albedrío, si no existiera un proyecto como este, ocurre lo que a mí me parece que es la separación entre las personas, no sé, los nativos y los que vienen de fuera. Entonces eso hace que el proceso de adaptación para bien sea cuando menos más lento, porque muchas veces para mí no se produce. Como sociedad, es decir, como a este lugar le vendría muy bien porque ayudaría a las personas que vienen de fuera, que por suerte o desgracia estamos aquí, a adaptarnos mejor a este sitio, a hacer un lugar mejor, creo. Se sabe que lo que se ha hecho no ha dado resultado y que ahora se está intentando hacer de otra manera, que para mí, yo vuelvo a decir que no tengo ningún tipo de experiencia, para mí es de la forma correcta. Hay que dar las herramientas para que las personas comiencen a hablar euskera, de ahí a vivir en euskera y de ahí a lo que venga por ahí, de ahí en adelante. Y muchas de las propuestas que uno mismo ha hecho o que otros participantes han hecho responden a esas mismas interrogantes. Y creo que si se tienen en cuenta todas o la mayoría, podemos tener un mejor futuro y desarrollo. 10 urte barru Elgoibar euskaldunagoa danean, herri euskaldunagoa danean horrekin akordoko gara eta nire izan batzu batera inbiteko txu. Bueno, arratsalde on danoi eta eskerrik asko batera Elgoibarren herri ekimenaren aurkezpen ekitaldira etortzeagatik. Eskerrik asko alde batetik elkarte eta entitate ezberdinen ordezkari moduan etorri zaretenoi, baita be Elgoibartar moduan, norbanako moduan etorri zaretenoi eta baita beste herri batzuetatik hurbildu zaretenoi ere. Egia esan ederra da, hemendik daukadan ikusmira. Ikusi berri dugun bideoan esan zaigun moduan, 10 urte barru, Elgoibar, herri euskaldunagoa izan dadin martxan jarri den prozesua da, edo ekimena da, batera Elgoibarren. Gure herrian euskara gehiago egin eta entzun dadin abiatu dena, edo helburu hori duena. Eta, 6 hilabeteko lan prozesua izan da eta lehenengo fruituak eman ditu bide honek. Besteak beste, 8 baldintza adostu dira 105 lagunen artean. Jendearekin eta jendearentzat egitea izan da helburua eta esan genezake prozesu honek edo orain arteko ibilbide honek 3 ezaugarri nagusi izan dituela. Aniztasuna, elkarrizketa eta adostasuna. Adostu diren 8 baldintza horiek zein diren ezagutzeko eta aurkezteko elkartu gara hemen. Baina lehenago, SIADEKok
gure herrian Elgoibarren aurrera eraman duen azterketa soziolinguistikoaren inguruko laburpen bideoa ikusiko dugu. Laburpen bideo honetan ikusiko dugun bezala eta azterlan honetan, beste gauza batzuen artean, gaur egun euskarak Elgoibarren bizi duen egoera jaso da. Beraz, jarraian laburpen bideoa ikusiko dugu. Zein da euskararen egoera Elgoibarren? Zein toki du elgoibartarron bizitzan? Erantzuna jakin nahi duzu? Guk bai, eta Jakimin Orrisegiga ikerketa sakona egin du Siadeko udalak eta Elgoibarko Izarra elkarteak hala eskatuta. Horretarako dagoeneko bazeuden datuak jaso dira. Elkarrizketa sakonak egin dira 14 informatzailerekin eta datu berriak bildu dira. Denera 850 inkesta baino gehiago eginez. Argazki osatu horrek dozenaka datu eman dizkigu. Pozgarria da lehena, euskararen ezagutzak gora egin du Elgoibarren 1991 ona. Euskaldunak 46,2 ziren, 61,7 dira orain. Ia euskaldunak 13 ziren, orain berriz 16 dira. Eta erdaldunak ia herena ziren lehen, orain laurdena baino gutxiago dira. Inkesta bidez jasotako datuek ere hala adierazten dute. Elgoibartarren erdiak euskaraz oso ondo moldatzen dela dio. Eta 26 erosoago aritzen da euskaraz beste edozein hizkuntzatan baino. Jo dezagun hezkuntzara eta belaunaldi arteko transmisiora. Elgoibarko hezkuntza sisteman D eredua nagusitu da. 1991an ikasleen 45 zen D ereduan, orain 97. Hala ere ikastetxeetan bera egin du euskararen erabilerak eta ikasleak gero eta lehenago hasten dira gaztelaniaz hitz egiten. Bestalde, ikastetxeetan ematen den kultur eta hizkuntza aniztasuna gero eta handiagoa da. Hori positiboa da, baina baliabideak falta zaizkigu aberastasun hori behar bezala kudeatzeko. Eta helduok zer? Oro har, euskara ikasteko interesa txikia da helduen artean. Ez dakitenen artean, erdiak ez du sentitzen euskara ikasteko beharrik. Horrez gain, etxeko euskara erabilerak ere bera egin du. 1991an 26,5 erabiltzen zen etxean. 2021 batean 27,5 jaitsi da. Are gehiago, bikotekideak biak euskaldunak diren etxeetan ere, 10-3 euskaraz bezain beste edo gehiago egiten dute erdaraz. Etxeko joera kalean ere nabari da. Euskararen kale erabilera 16 puntu igo zen 1991tik 2010era, 40%. Arrez gero behera egin du. 2025an egin den kale erabileraren neurketan 26,2ko erabilera neurtu da Elgoibarko kaleetan. Adintarteei dagokienez, aurrak dira euskaraz gehien egiten dutenak, 54,8. Gazteen erabilera apur bat igo da, eta 29,6 da orain, baina nabaria da bi adintarteen artean dagoen aldea. Erakunde publikoi begira ere jarri gara. Euskararen ezagutzak asko egin du gora udalean eta udal zerbitzuetan. Langileen 95% euskalduna da. Honek isla du udaleko bileretan ere. Bileren 5% ziren euskaraz 1991an eta orain 95%. Herritarren 48% euskara erabiltzen du udal zerbitzuetan. Osasun zerbitzuetan berriz 40,4%. Elgoibarko Izarraren lanaz ere galdegin diegu elgoibartarrei, eta elkartea ezagutzen dutenen artean 60% elkartearen lana eraginkorra edo oso eraginkorra dela uste dute. Hori bai, herritarren 36ak ez daki Elgoibarko Izarrak zer egiten duen, eta ez ezagutza areagotu egiten da erdaldunen artean. Barrenek eta Atxutxiamaikak batez ere oso balorazio ona jaso dute. Ordu asko ematen ditugu denda, taberna eta zerbitzuak eskaintzen dituzten lokaletan. Horregatik begiratu diogu bertako egoerari ere. Sektoreko arduradun gehienak euskaldunak dira, 66,4. Baita langileak ere, 63,7. Gainerakoen artean, 22 ulertzen du, baina ez da hitz egiteko gai. Ostalaritzari bakarrik erreparatuz gero, datua baxuagoa da. 1991an bertako langileen 81 zen euskalduna. 2025an aldiz, 28,9 moldatzen da ondo euskaraz. Beste 41 ulertzeko gai dela dio. Errotuluetan aldiz goranzkoa izan da joera. 1991an 10 ziren euskaraz. Gaur egun, erdia baino gehiago. Eta enpresak oro har begiratuz gero, zer? Elgoibarko enpresetan orokorrean hobera egin du euskararen egoerak.
Enpresa handietan langileen zein zuzendaritzako kiden 80% euskalduna. 4 enpresa handitan daude euskara planak. Gainontzekoetan, enpresa txikietan batez ere, euskara planak diseinatzeko interes gutxi dago. Datuak ez dira datu bakarrik. Elgoibartarron egoera soziolinguistikoa bizia da, etengabe ari da aldatzen, eta denok dugu hori eraldatzeko gaitasuna. Elgoibartarrok asko egin dugu azken 35 urteotan gure herria euskaldunagoa izateko, baina lan asko dago egiteko oraindik. Euskararen erabilera sustatu behar dugu eremu ez formaletan, familietan, lagunartean, aisialdian edo ostalaritzan besteak beste. Herritarren protagonismoa areagotu behar dugu, euskalgintza ezin da soilik erakundeen ardura izan. Hezkuntzan, ikasleen euskara erabilera areagotzea da erronketako bat. Halaber, ikasle etorri berriei harrera egiteko eta segregazioari erantzuteko formula integratzaileagoak bilatu behar ditugu. Orain arteko lanak eman duena ikusi ondoren, Elgoibarko euskalgintza errebisatzeko ordua heldu zaigu. Horretara dator Batera Elgoibarren herri ekimena, gure herriko euskalgintza berrindartzera. Helburua, 10 urte barru Elgoibarren euskara gehiago egin eta entzutea da. Badakigu ez dela erraza izango, baina batera egiten badugu errazago beteko dugu ametsa. Egingo aldugu elkarrekin eta elkarrentzat. Gaur laburpen bideoa ikusi dugu, baina urtarriletik aurrera azterlan honek bere osotasunean eman duena ezagutzeko aukera izango dugu. Horretarako egingo diren aurkezpen ireki eta sektorialen bidez. Konturatuko zinen, Siadekok egin duen azterlan honetan, 1981ko urtearekin alderatuta eman direla datu asko eta asko. Eta honek arrazoi simple bat dauka. Izan ere, urte hartakoa da egin zen aurreko azterketa soziolinguistikoetako bat, eta hura ere Siadekok eraman zuen aurrera. Egokia iruditu zaigu beraz, gaur egungo datuak urte hartakoekin alderatuta ematea. Eta orain bai, Batera Elgoibarren ekimenera itzuliko gara, eta gure herria 10 urte barru euskaldunagoa izan dadin, adostu diren 8 baldintzak ezagutuko ditugu. Banan-banan eta modu alternatibo bat erabiliz. Izan ere, ez ditugu berba soilez azalduko, baizik eta pantailan ikusi eta irakurtzeko aukera izango duzue, eta oholtza gainekoarekin sentitzeko aukera izango duzue. Beraz, horretara gonbidatzen zaituztegu. Ikus eta senti ditzagun baldintzak. Kulturartekotasuna bermatzeko neurriak hartuko dira, eta hizkuntza eta kultura anitzeko pertsonen arteko ezagutza trukea eta elkarrekintza sustatuko dira. Horretarako, besteak beste, euskaldunon hizkuntza, historia eta egoera soziolinguistikoaren transmisioa landuko da. Eta baita, Elgoibarren bizi diren gainontzeko hizkuntza eta kulturen ezagutza ere. Euskara ikasteko edo talantzeko dauden aukeren berri emango da. Eta euskara ikasteko gogoa edo premia dutenei erraztasunak eskainiko zaizkie. Hemengoa naiz etorri berria izan. Bere sorterrianek ez uzten du, sustraiakan dituenak. Nekez uzten du bere sorterria sustraiakan dituenak. Nekez uzten du bere lurra zuaitzak, ez bada baildu eta oholetan. Ez du niniak begia uzten, ez bada erroi edo arrubioen mokoetan. Nekez uzten du gezalak itxasoa,
ez harearriak basamortua. Ez du liliak udaberria uzten, ez elurrak zuritasuna. Bere sorterrianek ez uzten du, sustraiakan dituenak. Schwer verlässt, was nahe dem Ursprung wohnet, den Ort. Difícilmente deja su tierra el árbol, solo cuando lo abaten y lo hacen tablas. No deja la pupila el ojo, solo en los picos de los cuervos y los alacranes. يصعب على من له جذور هناك أن ينسى مسقط رأسه. يصعب على البحر هجر ملوحته كما وعلى الحجر الرملي هجر صحرائه. Schwer verlässt, was nahe dem Ursprung wohnet, den Ort. Дуже важко залишає свою батьківщину той. Квітка не може лишитись весни, а також сніг не може лишитись білого кольору. Дуже важко залишає свою батьківщину той, хто має там своє коріння. Euskera, bizipen on eta atseginekin lotuko da. Eta batez ere, 3 esparrutan eragingo da. Kirolean, aisialdian eta kulturan. Euskera, sentimentuekin eta emoziekin lotuko da. Eta erreferente positiboak sortuko dira. Euskararen inguruko errelato edo kontakizun berritua sortu, aitortu eta onartuko da Euskarari behar duen prestigioa emateko helburuarekin. Eta horretarako, besteak beste, gure herriko historiaren, berbetaren eta nortasunaren belaunaldien arteko transmisioa landuko da. Kaixo, Las, ondo? Bida.
gaur aspaldiko kanta bat entzun dut irratian. Aitorren hizkuntzarra. Ezagutzen duzu? Ez. Zenbat aldiz kantatzen gendun guk hori gaztetan. Arrotasunez. Zein hizkuntza ederra, euskara guria. Aitorren hizkuntza. Euskaldunen arbasotzat jo izan da Aitor, baina badakizu nahazte batetik datorrela. Aitor eta Aiton nahaztu ziren. Horrek esan nahi du, Aitorren hizkuntza esan beharrean, Aitonen hizkuntza zaharra esan beharko genukela. Noski, Aitonen hizkuntza hoixe da gure euskera, zaharra, aspaldikoa. Inork ez daki noiz sortu zen zehazki, baina milaka urtez iraundu Pirineu inguruetan, aho-zaho, belarriz belarri. Eta begira, oraindik ere gure mengainetan dabil dantzan. Nolako ote ziren garai arteko gizakiak? Irudikatu dezakezu? Eta nolako ote zen haien euskera? Neri ere oso zaila egiten zait irudikatzea, olatz. Baina gezurra badirudi ere gure euskera haiengati dator, sustar luze batez lotuta. Edo agian kate batez, burnizko kate gogor batez. Izan ere, euskara izan ditu aurkari gogorrak urtean joanean. Etzaiak aurkadabiz, euskararen gaitik, lehen orain eta beti, guztiz aspalditik. Bai, sustar gogorren batek eutzi dio euskarari, euskaldunon indarra euskararen mingainean ez ezik gure bihotzean eraman izana. Bestela, nola azaldu daiteke gaur egunera arte iritsi izana? Diotenez, euskal lurra, euskararen lurrak asko zabalagoa ziren garai batean, baina murriztuz joan dira. Normala. Baldakizu jatorri ezberdinetako zenbat giza talde pasadiran bertatik. Bakoitza bere hizkuntzarekin. Eta gainera, beren hizkuntza bertakoen dugun gure euskararen gainetik inposatu nahian. Baina euskara gogor eutzi dio. Tinko. Euskara galdutzeko ez dago beldurrik, munduan ez da sortu hortako indarrik. Ba ez dirudi, baina erne ibili behar dugu, eta gure arbasoengatik jasoteko altxorra ondorengoi eman, gure altxorra, Aitonen hizkuntza eta amonena. Neri, amamak erakusten zizkidan euskarazko abestiak. Iritsiko alitzateke euskara guganaino amamek euren seme-alabei eta bilobei euskarazko hitz ederrik, hitz goxorik esan espalie. Euren kantuetan, ipuinetan, kondairetan, ahokora pilotan, zagutzen duzu ahokora pilon bat, olatz? Hau bai, akerrak adarrak okerrak ditu. Kogratzen duzu? Venga, bion artean esango dugu. Akerrak adarrak okerrak ditu. Norrak matuko te zuen. Eta zenbat aitxitxa eta mamen ahotik pasa ote dan. Alaxe joan da, eta euskara milaka urtez, aho-zaho, belarriz belarri, aitxitxa mamen gantik, seme-alaben gana, eta seme-alaben gantik, biloben gana. Lehen da biziko hitzak haurtxo nintzanian, amaren besoetan bular barrenian.
Itzauek esan zidan, izketa garbian, gorde euskera zemetxo, bihotzan erdian. Kanta horren hitzak idatzi zituenak Ziriako Andonegi, Mutrikoarrak. Euskararentzat benetan txarrak izan ziren urteak ezagutu zituen. Euskara zapalduta egon zen sasoia. Euskara debekatuta egon zen sasoia. Gure herrian ere egoera hori bizi izan genuenok, egoera horri buelta emateko lanean jardun genuen gerra zibilaren ostean, euskara bizi berritu nahian, debeko guztien gainetik, ausardiaz, beldurrez beste batzuetan. Pentsa, herritar batzuek izuna ordaindu behar izan zituzten euskara hitz egiteagatik. Gaur egun, hau, olatz, sinesgaitza egiten zaizue, ez? Eta ez da erreza izan euskararen bidea. Gure herrian, Elgoibarren bertan, jende askoren indarra, alegina eta nekea behar izan du aurrera egiteko. Gaur egun, zorionez, ez dugu debekorik, baina euskara ez dago salbu, oraindik ere, etzai ugari ditu, batzuek etzai izilak izan arren. Guri dagokegu euskara salbu jartzea. Zu ezarete etorkizuna, olatz, arbazuen sustar luze hori gehiago luzatu behar dozue. Beste milaka urtez. Bueno, milaka urtez gehitxu izango da, ezta? Hori ondoren gori eskatuko diegu. Momentoz, zuen eskutziko dugu, datozen 10 urteetan, Elgoibar eskaldunago egiteko ardura. Ondori ditzen zaizu? Baldin gure zainetan odolik badegu, euskaldunok euskeraz hitz egin behar dugu. Euskaldunok euskeraz hitz egin behar dugu. Eta begira, Isidor Solupek atera zaban, abesti asko eta tartian, niri asko gustatu izan zait abesti zati hau, eta zueri sarri kantatu izan dizuet. Hizkuntzak jakinarren, 7 edo 8 euskaldunak behar du, euskaraz lehenbizi. Eskerrik asko, plaz. Maite zaitut. Hezkuntza politiketan tinko eragingo da, herriko ikastetxetan dagoen segregazioaren kontzientzia hartu eta komunitate moduan erantzuteko. Elgoibarko hezkuntza maila ere indartuko da. Inklusioa eta integrazioa erraztu eta ikastetxetan euskerak izan behar duen trataera arautzeko. Gaurko ekimenaren helburuak, jendearen burutan eragitean datza. Denon artean loratuko dugu, batzuetan izaten dena, mikatza eta garratza. Mikatza eta garratza.
Gure begirada, hezkuntza mailan, honek lagunduko digu benetako bidaia. Hemetik abiatuko gara, eragiterako garaian. Herria jakin dezala zein den zure doaia. Hezkuntza maila osasuntsu bat da gure nahia. Hori da gure nahia. Salbatuko duzkara Ilusioak denora otara Ilusioak salbatuko duzkara Ei aizu, burua zertan darabilzu, pentsatzetik egitera hainbat pasa dizu. Hezkuntzan politikan neurriak hartzeko ordua dela badakizu. Herria prest dago, eta zu? Herria prest dago, eta zu? Herria prest dago, herria prest dago, herria prest dago, eta zu? Ilusioak salbatuko duzkara Euskal identitate ireki, eskuzabal eta harkorra eraikiko da. Talde harrotasuna eta kontzientzia landuko dira. Eta gainera, aurre iritziak eta jarrera baztertzaileak alboratuko dira. Herriko espazio publikoetan euskararen presentzia eta erabilera bermatuko da. Herrira iritsi berriei hizkuntza harrera egingo zaie eta lehendik bertan bizi direnentzat euskararen erabilera areagotzeko ekimenak antolatuko dira.
herritarren hizkuntza ohituretan eragiteko arau sozialak gizarteratu eta sustatuko dira. Euskaldunei euskaraz egin, ez ezagunei lehen hitza beti euskeraz edo elkarrizketa elebidunei eutsi. Eta horietaz gainera, euskeraz berba egiteko gune seguruak sortuko dira. Eta euskera ez perfektua ere onargarria izan litekela onetsiko da. Gabon, Bar! Zer moduzo bete, ondo? Arratsaldeon, batzuk lokartuta zeuden eta saiatu naiz indartsu sartzen, beti bezala. Zetak taldea olakoa gara, erronka gustatzen zaizkigu. Ondo, batzuk barrezka, primeran. Oso ondo, oso ondo. Guri txinok deitu zigun eta erronka hau bota zigun. Elgoibar euskaldundu egin behar dugu. Eta esan genuen, hartu egingo dugu erronka hori, ze oso erronka zaleak gara gu zetaken, bakizue. Eta asko gustatzen zaizkigu, eta orduan pentsatu dugu, datorren urtean mitoaroa ekartzea, mitoaroa 4, mitoara 5 urrengo urtean, mitoara 6 urrengoan, 9, 10, 10 erarte. Eta hoixe pentsatu dugu, ze iruditzen? Ondo? Zeintzuk etorri zineten gure kontzertura? Jaso eskua, mesedez? Jaso eskua? Baude batzuk, baten batzuk, 10. danak. Eta bakizue zer, San Mames beteko dugu, 30. aldiz. Bale, nahikoa. Bale, Aitor Gizasola naiz. Arantxa ambuladori txokoan semia. Zeinek esango dio, ja tipo neri, pizka relajatzeko. Bakarrik 2 minutu egon naiz, eta ja kantza hoi naiz. Bera eta bere mitoaroa. Mitoaroa gora, mitoaroa. Niri pitoaroa etortzen jata. Osea, bera da bilbeti pitoaroakin. Pitoaroa gora, pitoaroa bera. Eta ez dakit nik entzun da gero hau idanak, usten dute 10 urte hauetan, pitoaroan filosofiakin ez guazela ondo. Haueke, euskera indarrez sartziakin ez da torrondo. Ez da torrondo ere ez da prozesuak zuzenian sartziakin, ez? Eta orduan, beste termino bat azaltzera etorri naiz. Vaginaroa. Bai, ze hemen euskera irakaslerik badao? A ber, baten bat? Bai, hor bat? Nun? Ez? Nun, bai? Zelan pronunziatzen dago? Bagina. Oso ondo. Horretara nahi naban heldu ni. Ze, hemengo gauza asko itxeko kapaz izango, bagina, 10 urtean fijo. Osea, Elgoibar euskaldun nagoa dela, bale? Ola itxen duten bakoitzean esango zuen bagina. Baina bagina, holan, zetaken energiakin, bale? Bat bihiru? Oso ondo. Bale, lehengoakin hasiko gera, orgoiko horrekin, batez ere, arruak izatiakin ez, baina talde arrotasunakin nik usten dut, euskeraz itxeko kapaz izango, primerakoa izango zala, bai? Eta gero, bestiakin, beste parrafo potolo horrekin, ze, klaro, hemen esan dabe, hau jarriko dugu errekantzuk izan, eta jazta. Eta Sebasekin lehen komentatzen zaten gendun, hau txurro bat da, osea, nola irentxi hau. Bueno, titular batzuk, asko gustau jata parte hau, ez? Euskaldunei euskaraz egin, bale? Ez ezagunei lehen hitza beti euskaraz, edo elkarrizketa elebidunei eutzi. Nik usten dut gaur egun, lehen urtean gaudela 10 urte horietatik, kuadrilletan ere bai, naiz eta euskaldunak izan, elkarrizketari elebidun moduan, osea, elebitan eusteko kapaz izango super ondo ja. Ze, bai, ze erderara jotzen dugu eta derrepente sartzen gara hor, eta ezin gara hortik urten, bai, orduan, bueno. Eta gero, hau asko gustatzen gata, euskaraz berba egiteko gune seguruak sortuko dira, eta euskara ez perfektua ere onargarria izan litekeela onetsiko da. Ze, klaro,
urtikari aurtetze jaku, ez? Batek esaten da banean, igual, ergatibua gaizki bilitza eta ni uste dut eta gu hor. Hori da gure problemia, bakizue? Ez da duen beste euskera irakasle, horiek, beraien lekuetan ematen dabez eta kitxo, baina bestela, niri aurrekoan Bilbon esan zian lagumatek, dekot bino, eta esan nion, ekarri, eta jazta, bale? Osea, que euskera irakasle moduan ibiliko ez asko soeto, bale? Eta oin ingo dugu ja, azkenengo ariketa bat, Herreros jarri berriz musikia, egingo dugu o, danak, bueno, bizirik dauden jaketzeko, bale? E-O-A, E-E-O-A, bale? Venga, ba, E-E-O-A. Txino, zu honera! Bueno, eskerrik asko Elgoibar. Agur. Euskararen gaineko herri ituna idatzi eta onartuko da. Elgoibartarron hizkuntza kontzientziazioan sakondu eta euskararen auzia herri osoaren ardura eta erantzunkizuna dela gizarteratzeko. Horrekin, besteak beste, herritarren aktibazioa eta ahalduntzea bilatuko da. Elgoibartarrok urte asko daramagu gure herria herri euskaldunagoa izateko ahaleginean. Horri esker bizi da euskara eta bizi gara euskaldunok Elgoibarren. Euskaldun izan nahi dugulako egiten dugu, izan nahi dugulako gara. Orain arte baina, neurri handi batean bakoitzak beretik jardun du. Erakunde, elkarte, euskaltegi edo ikastetxe bakoitzak beretik egin batez ere. Egin dira ekimen bateratuak, baina ez da herri proiekturik egon. Ez da Elgoibar euskalduntzeko herri itunik egon. Batera Elgoibarren utxune hori betetzera dator, eta hori da behintzat helburua. Elgoibar herri euskaldunagoa izateko baldintza da gure ustez herri ituna. Herri moduan pentsatu, erabaki eta egiteko ordua dela uste dugu, eta horregatik adostu dugu baldintza hori. Erakunde edota elkarte bakoitzak bere bide propiari eutxiko dio, orain arte moduan, baina denona izango den aterpea zein den kontuan hartuta. Laboak ondo esan zigun moduan, bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea. Herri itunean jasoko da besteak beste, Elgoibartarron hizkuntza kontzientzia lantzearen garrantzia. Elgoibarko herritarrak protagonista izan behar dute euskararen biziberritze prozesuan. Izan ere, euskararen auzia ezin da udalaren, Elgoibarko izarraren, ikastetxen edo euskaltegien ardura bakarrik izan. Horietako bakoitzak bere ardurak izango ditu, baina Elgoibartar bakoitzaren ardura ere bada bakoitzak beretik ematea. Horretarako landuko dugu herritarron hizkuntza kontzientzia aldugun arlo edo sektore guztietan. Finean, norbanako eta komunitate moduan alduntzea da helburua. Lehen urratsa bizi dugun egoeraren diagnosia zintzoa egitea da, gauden egoeran zergatik gauden jakitea. Bigarrena, normalizaziorako bideak zein diren aztertu eta erabakitzea izango da. Eta hirugarrena eta azkena, norbanako eta komunitate moduan egin eta eragitea. Hau dena jendeak egin behar du. Jendeak eta jendearentzat egiten badugu, bide luzea eta oparoa egiteko aukerak izango ditugulako. Polita, oso politxa izan da dana, eta eskerrik asko bene-benetan hemen parte hartu dozuen danoi, eta txalo zaparrada batekin eskertuko diegu birakako lagunei, Nerea Gil eta Aitor Nobari, Aitor Gizasolari, Mari Juli Konderi eta Olatz Garmendiari, eta Kitzikiko Olatz Makazaga eta Maili Arrietari.
Urrengo 10 urteetan landuko ditugun 8 baldintzak banaka ikusi eta sentitu ditugu. Baina orain denak segidan ikusiko ditugu horretarako prestatu dugun bideoari esker. Gauza bat esango dizut, pixka bat behartuz gero beti enkajatzen du puzleak. Eta zuk ere gehienetan aldena, gutxi egitan nahi dena, baina orain egin beti zeurea. Ez zara besna Bulovitx, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, estropozuka bada ere onaino iritsi gara. Eta ez zara besna Bulovitx, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, hemendik atzera dena aurrera da. Herri itunarena izan da aurkeztu dugun azkenengo baldintza, baina martxan jarriko dugun lehenengoa izango da. Izan ere, herri itun bat prestatzera goaz. Herri moduan pentsatu, erabaki eta egiteko ordua iritsi zaigulako elgoibartarroi. Batera eta norabide berean egin eta eragiteko ordua. Eta herri itun honetan jasoko ditugu datozen 10 urteetan aurrera eraman beharreko urratsak, zeintzuk izango diren. Elgoibar herri euskaldunagoa izateko bidea emango digute urrats hauek, eta noski tokia izango dute bide horretara batu nahi diren guztiek, bai entitate zein norbanakoek. Eta dena, espero dugun moduan joaten bada, uda aurretik eskuartean izango dugu da Elgoibar herri euskaldunagoa izateko herri ituna. Bagoaz poliki-poliki aurrera gaurko ekimenarekin, eta orain, honen iturburuan egon direnen berbak entzungo ditugu. Beraz, etorri mesedez oholtzara, Maialen Gurrutxaga, Elgoibarko alkatea, Amaia Sastre, Elgoibarko Izarrako lehendakaria, Onintza Olaizola eta Iratia Gorria Taupa Euskaltzaleon mugimenduko kideak. Elgoibarko Izarraren eta Elgoibarko Udalaren iniziatibaz jarri zen martxan ekimen hau aurtengo urtarrilean, eta Taupa Euskaltzaleon mugimenduko kideak izan dira prozesua koordinatu eta dinamizatu dutenak. Finantziazioari dagokionez, Gipuzkoako Foru Aldundiko estrategia zuzendaritzaren diru laguntza jaso du ekimenak. Zuena da hitza. Kaixo, arratsalde on denoi. Guk ez dugu ekarri olako pilula artistikoi, baina saiatuko gure hitzetan esan nahi ditugun danak ondo jasotzen. Lehenik eta behin, mila esker gaur bertaratu zaten guztioi, modu batea edo bestea, hemen gauden denok izan gea batera Elgoibarren prozesuaren parte, eta Taupatik guretzat behintzat ore handia izan da prozesu hau laguntzea, eta baita gaur hemen egotea. Amaiera bat baino hasiera berri batei bide emango dion urrats kolektibo hau elkarbanatzen eta ospatzen. Taupatik metodologia eta bide laguntza ekarri genitun prozesu honetara, eta ez nola nahiko metodologia ere, nazio mailan sortutako prozesu baten oinarritan garatutako metodologia ekarri deu, orain helburu duena herriz herri zabaltzea. Elgoibarra intzindari izan da honetan, lehenik eta behin Arrigorriagan jarri zelako martxan prozesua, eta orain Elgoibarren, beraz Euskal Herri mailan bigarrena da, eta Gipuzkoan lehena. Tokian tokiko errealitatera egokituz, lortu nahi duguna da, olatu zabalago bat sortzea,
hiztun komunitateak aktibatu, aldundu eta berrantolatzeko. Eta hain handi batean hori da Elgoibarren egiten ari garena. Gaur hobeto ezagutuko zenuen prozesu honetan, ezta? Hala eta guztiz ere, hau dena ez litzake posible izango, hainbat eragile erakunde elkartu koordinatu ez bagina, eta beraz eskerrak eman nahi dizkiogu, alde batetik Elgoibarko udalari eta gure elkarte bazkiderian Elgoibarko izarrari, Elgoibarreko ateak irikitzagatik, eta gure prozesuarekiko apustu garbi bat egiteagatik. Bestetik, Gipuzkoako Foru Aldundiari aipatu bezala prozesuan sinistu eta babesteagatik, eta azkenik eta berezeki elgoibartar guztioi. Behin baina gehiagotan esan dugu, baina iratiketan prozesu hau eta gu geu ere etxean bezala sentitu gehalako Elgoibarren. Eta aitortu beharra daukagu iratita ni maleta bete proposamenekin etorri ginala Elgoibarrea, baina behin prozesu honen lehen zati hau amaituta, oraindik eta beteago dakau maleta, hainbat ikasketa eta bizipen atera ditugulako Elgoibarretik, eta baita estrategikoak dian beste hainbeste gako ere. Bai, orain arteko bidea eta lanketa egin dugun lanabez guzti hau gaur ikusi ahal izan duguna handia eta sakona izan da. Gaurdaino heldu gara 8 baldintza horiek adostasunean eraikita. Adostasunean modu partartzaian norbere bizipenetatik eta norbere eskuzabaltasunetik. Elgoibartarrako zausartak izan zarete prozesuan parte hartzera animatzearen. Ikusten dugu, badagoela green bat, honekin jarraitzeko, aktibatutako saretxo bat sortu dugu, baina hau handitzea izango da orain helburua. Alde batetik, aurkeztu diren baldintza horiek komunitatean errotzeko, guztiok partekatzeko bide zabala dugu aurretik, epeluzera begirako, urrengo 10 aldira begirako baldintzak adostu ditugu, euskararen erabileran goranzko jauzi bat emateko, baina orain hau konpromiso zehatzetara eta partekatutako norabide komun batetik herriratzea falta zaigu, ezta? Eta, horretarako bai aipatzea gaur ez dela hemen ezer bukatzen, hasiera berri bat dela, orain aurretik daukaguna, elkartu eta baldintza hauen inguruan herritarrok partekatutako proiektu amankomuna dela, batera Elgoibarren, gaur hasten dela, moduren baten ere, eta, gu bidelagun izango gaituzuela, Elgoibartarrek taupa eta, aurrera begira ere sakontzen jarraituko dugula norabide honetan. Modu parte hartzailean, azkenan prozesuak izan duen ezaugarri nagusienetako bat izan delako, elkarrizketan jartzea norbere iritzi eta bizipenak, eta saiatzea, osagarriak diren hoiek identifikatzen, eta helburuak etorkizunera begira jartzen, eta ibilbidean nolabait epeluzera begira marrasten. Beraz, gaur guretzat hasiera berri bat da, eta eskerrak eman nahi dizkizuegu berriro, eta upatik izandako denbora, dedikazio, eta emandako zuen aletxoagatik ere bai. Eskerrik asko. Kaixo, arratsalde on danoi eta eskerrik asko gaur euskararen nazioarteko egunean gurekin egotia gaitxik, ez? Elgoibarko jendeak eta mamak, Mari Juli, asko egin dugu, ez? Gure herrixak gero eta euskaldunagoa izateko, eta ikusten dut, ahalegin horri esker iritsi gerala honaino. Elgoibarko izarrak ere basaukan bere buruan aspalditxik, ez? Herritarrak saretzia eta olako erronka baten inguruan aurrera pausuak etxia, eta nik uste dut, batera Elgoibar dela adierazlia, ez? Izan ere, herritarrekin eta herritarrentzat itxen dugu lan, eta euskara denok maitxatxuia dugun gauza badalako, hizkuntza badalako, eta denok zaindu behar duguna dalako. Batera Elgoibarrek eman dizkigu bi osagai, orain arte beste proiektuak eman dizkigutenak. Lehena, herritarren protagonismoa da, herritarrek eman zaie hitza, eta herritarrak landu dituzte 8 puntu hauek, eta gero ere, eragileen elkarnana. Kontutan eduki behar dugu, proiektu hau, ez dela ez Elgoibarko izarrana, ez Elgoibarko udalana ere ez. Azkenean, herri hau euskaldun haua izan nahi daben entitate guztiena da. Baita, danok batera egin biogu lan, Elgoibar 10 urte barru euskaldun haua izateko. Izugarri gustatuko zitzaigun, 10 urte barru, ez, atzera behira, eta merezi zaban. Merezi zaban, ze herriko antzukitza berriz ere
ez? Jendez gainezka dago. Benetan esate dizuet, Elgoibarko herrixak eta Elgoibarko entitateak danok batera ezin gaitu inor gelditu, benetan. Eta azkena, eskerrik asko benetan, ekimen hontan parte hartu dezuen guztixoei, eta batez ere, gure lagundia zen Aitor Iriondo, Kristina Azubizkar eta Imanol Larrañagari. Mila esker. Atzalde ondan hoi, eta eskerrik asko gerturatu zeraten guztioi, niri azkena tokatzen jata ikitaldi guztia eta gero, eta ideia gutxi gelditzen diaia zuei, zehoze berri esateko. Baina bai uste dut, egiteko moduak aldatu ditugulako, olako ospakizun egun bat ospatzen nahi gerala, beste modu baten, ez? Eta uste dut, bai ospakizun egun hau planteatu dan modua eta eragin diguna, ez? Nik uste gutako danoi momenturen baten eragin digula, gure emozioak ikutu dizkigula, eta ez hori bakarrik, aurpegi berrixak ikusten hasi gerala, olako ekitaldi baten, ez? Euskeran egunean hasi gera perfil eta aurpegi berrixak ikusten, eta uste dut hori dela klabietako bat, orain arte egindako lanana, ez? Esango nuke udalak ez dugula zalantzarik euki Taupako Kidie proiektu aurkeztu zigutenian, Elgoibarko izarrakin batera honi baietz esaten, eta uste dut ere baietz esan geniola herri bezala pres gaudelako, eta bigarren herrixa bagera Euskal Herrixa nolako zehose itxeko da ere bai, aurretik lan garrantzitsu bat inda daualako, Euskera elkarteakin, Elgoibarko izarrakin udalak izugarrizko lankidetza daukalako, eta horren eredu izan geralako urte askotan Elgoibartik kanpo, eta batez ere, ipatu dian Txino eta Kristinak, ez? Guzti honen atzian eta aurpeixa eman gabe pasatzen dituzten ordu guztiengatik eta gure konplizidadi hori bilatzeko jartzen duten esfortzu guztiagatik. Barkauko diazu, baina notak hartu ditute kuadernoan eta holaxe dakat. Esan duten bezala, bagenek izan ja momentu azala gauzak beste modu baten itxeko eta Taupa saldu zen momentu oso garrantzitsuan, zen ikuste, azken urtietan gutako asko, hemen egongo zeraten asko sentitzu izan dugula, bai Euskaraldi baten balorazioa itxerakoan, beti berdinak elkartzen gera, eta beti bukatzen dugu, igual ondorio berdinak ateratzen, eta hortik urtetzeko bihar bat partekatzen genuen Elgoibarko izarratik eta Elgoibarko udaletik, eta horri erantzutera etorri da, inertzia horiek apurtzera, egiteko modu berriei heltzera, eta gure artean konplizidade eta elkarren zute bat sustatzera. Entzun dugu gaurko ekitaldi izan ziarrez, herrixa prest dauala guzti honi aurre itxeko, eta hori da entzun nahi duguna, guk herrixa entzun nahi dugu, herrixa gertu euki nahi dugu, eta herrixak exigitzia eta eskatzia nahi dugu, ilusioz egitea eta elkarrekin inalizateko. Zerakundiak bakarrik, Elgoibarko izarrak bakarrik, Elgoibarko udala bakarrik, edo gu biok elkarlanian bakarrik, ez genuke hau guztia posible ingo, eta hori entzutiak gaur ilusionatzen nau. Entzun dugu ere, hau abia puntu badala, herritik datorren zerbait dala, eta herri bezala eta udal bezala horri erantzuteko pres gaude. Herritun honek mugiarazi egiten gaitu eta mugiarazi egin behar gaitu norbanakoei, erakundeei eta elkarteei. Eta bukatuko dut esaten gotzon garateek esate zuana, euskera gera, bestela ez gera. Eta nik uste horri eutzi behar diogula. Eskerrik asko hiruroi, zuen hitzengatik. Badakigu jada, zer den batera Elgoibarren, eta ezagutzen ditugu jada zeintzuk dian 8 baldintza horiek. Orain denon ardura izango da adostu duguna lantzea eta betetzea, datozen urteetan zehar. Eta bagoaz apurka-apurka aurrera, eta amaierarantz iristen ari gera, baina lehenago jakinarazi nahiko genizueke gaurko ekitaldi hau bideoz grabatzen ari garela, eta datozen egunetan zabalkunde berezia emango zaiola honi barrenen eta Elgoibarko udalaren webgunean. Gainera, jakinarazi nahiko genizueke, barren astekariaren azken alea ostiral honetan argitaratuko dela. 33 urteko ibilbidearen ondoren, barrenek agur esango digulako.
Batera Elgoibarren ekimena, elgoibartarrok batera eta norabide berean egin eta eragin nahi dugulako jarri dugu martxan, eta gure baiarako zenbait tokiko komunikabidek ere, antzerako helburuei jarraiki emango dituzte aurrera datozen urteetako euren urratsak. Izan ere, herri bakoitza beretik jardun beharrean, Ermuak, Soraluzek, Elgoibarrek, Mendarok eta Debak batera egingo dugu aurrerantzean aurrera tokiko hedabideen sektorean. Barrena izeneko hedabide proiektua argitaratuko da, Barrena izeneko hedabide proiektuaren lehenengo alea abenduaren 19an aterako da, eta ulertzen da, batera jardun da, gure eragina ahalmena handiagoa izango dela, eta honek zentzua ematen diola herritik baiararako jauzi hori emateari. Eta orain bai, amaitzen ari gara, eta bukatu aurretik bi ohartxo eman nahi nizkizueke. Batetik, orain talde erretratu bat hartuko dugu, egingo dugu, gaurko eguna gure memorietan eta geratu dadin.